Egunon deneri. Mil esker. Tristan Murgi naiz, Donibane Loizunetik nator. Musika hasi nintzen familian batez ere. Nire familian badira musika klasikoko musikariak batez ere. Bagenean tradizioa pixkat, biztan da Euskaldun mundua, bertsolaritza, kantu errikoia eta guzi. Gero bertok izan ginen, sei anaia arrebok ikasteko bat tresna klasiko bat, aznik hartu nuen pianoa. Bi urtekin, hiru urtekin utzi nuen kontserbatorioa. Eta hasi nintzen dedikatzen gehiago beste sortze prozesu bati gitarra apalarekin. Rock edo metal taldeetan. Ikasleentzako arras inportantea da holako programa bat izatea. Gaur egungo euskal musika, bereziki uste dugu internet eta bertze komunikabideen aferengatik, igual zabaltzen den musika gehiena da hemendik kanpokoa. Eta orduan, hemengo musika sustatzea eta gainera eskuaraz, eta gainera hemengo gaur egungo musikari bat etortzea eta kontatzea bere bizipena arras interesgarria doritu zaigu. Saiatuko naiz pixkat azaltzen nola sortzen dutan kanta bat, hori baita egin helburua. Niretzat ezberdintzen ditut hitzak eta musika. Eta sortzeko pastatzen dut denbora asko gitarrarekin. Melodiak pentsatzen, saiatzen, grabatzen mugiko garekin edo beste tresnekin, idazten gauza batzuk ere. Odei ertzaren atzeran ditut ametsak ikusezin, bezain ezberdin. Eta momentu batean, asmatzen barin badut kantuaren mamia ordera, hasta naiz pentsatzen hitzeri, zer gehitu nahi nien. Euskaraz sortu, berdin uste dut ez dugula erabakitzen. Bakit ez talde oso ezagun bat, Belako talde, ez dakit ezautzen duzuenez. Laguna handiak ditut bi taldekide horretan. Askotan biltzen dute kritika ez dutera antxu ezer egiten euskaraz. Nik uste ez dugu aukeratzen, zinez ez dugu aukeratzen. Euskarak aukeratu nau eta uste dut bakoitzak badura hizkuntza bat, nahiz eta jakin 3, 4, 5 hizkuntz edo gehiago edo gutxiago. Uste dut badugula harreman berezi bat hizkuntza bakar batekin. Eta nire kasuan, euskarak du resonantzia gehiago edo bihotzean edo ongilean. Eta beraz idazteko momentuan gehiago arat joan naiz. Uste dut hori dela amodio historio bat. Amodio historio bat, bikote bat ez dugu aukeratzen. Eta beraz sortzen da alden hizkuntzan. Nire kasuan hitzak oso garrantzitsuak dira. Eta saiatzen dut beti hitzak pixkat ez bertsuak izango irateken bezala, baina bai antxu. Inspirazio gisa ere egin ditut bidaia asko. Erakaslea baina ere baditut udako por luzeak. Eta saiatzen naiz beti joaiten antxu 2 hilabete eta herri bat ezagutzerat, beste musikari batzuk topatzera. Hori pixkat zabaltzeko kulturak eta hori pixkat ulertzeko gehiago mundua. Egia da, jatu behar dela unitz mundutik, ikesten direlako diferente kulturak eta musika desberdinek, eta ikesten dela unitz mundutik, zehar. Guzi horiek, ezagutza guzi horiek, pixkanaka bideratu ninduten nire konpostatzeko biderat. Egin horarik lehenbiziko diska hori. Azkenean bideia horiek egin eta nintzen konpostatzen eta berara senditu dut bakarlari edo konpositore gisa aurkezteko neburua behar.
Gautua sentitzeko ez da atseginik. Beraiek komentatzen zuten, ze ongi jotzen duen gitarra eta ze gauza interesgarriak kontatu dituen. Hemen inoiz zaitue zuzenian gitarra eta kantatzen aldi bereak, eta gustetu zait pile bat, eta errepikituko nuela.